Martínez ez Lander, kaixo egunon. Kaixo egunon. Ondo? Bai, ondo. Azte lehena, azta? Bueno, ba, aztea, aztean, azte intensoa izango da aurrokontu egin, eta? Intensoa izango da, bai, zeko izan dozu moduan, ez e, izan dugu moduan, bihar, ba, osoko zuzenke do, e, bai, e, ba, horrenganiko ganeko izango da, eta, bueno, argi giratu dana, zuek, ba, horre kontu proposo amena gobentzat guztako, zuela, ez Beno, bihar, e, osoko zuzenketen botazioa izango da, Eh, akordioa ikusten badaz eh, akordioa ez padago seguruenik o ba ustetan gutxienez ba gobernuak eh, aurrakontu aurrekontu proposamena retiratuko zuen eta dirudinez gaur jakingo da akordiorik edo ez egongo dan beraz gaur jakingo dugu zenolako astea izango duguenez dea izango dugun, e, dugun bari aztertan osoko oso osokosuen oso oso ketean votazioa ostegunean e, bueno, e, partzialen botazioa, hor, ja, e, justo, bueno, partidak eta botat, botatu diren dira, baina argi dago, bueno, ja esan genuen iru duela iruazte, esan genuen bilera bat e, azpia Eta oso argiak e, izan ginen berarekin, e, proposamen ditugu, amalau, amaboz e, amalau proposamenei ez eskoa eman diozu, beraz, bueno, ba, e, guretzat e, ez dago zerreiago izateiteko, e, argi dago lako gainera, e, izan dako bilerarekin, bueno, ba, ez zirela arrazoi ekonomikoak bakarrik korratzean zeudenak, ez esko atzean zeudenak, baizik eta baita ere arrazoi politikoak beraien hitzetan. E, kaso askotan, arrazoi politikoak jarri zituzten maigainan, eta e, bueno, ba, argi dago gukezkatzen genuen biraketa soziala ez zutela emango aurten. Mm -hmm. e Euskal Herria binduk, bilduk egindako ekarpenagaz, proposamen da eskariekin onartu eskero behintzat, aurre kontuak asko hobetzen dirala ez? Ba, ez asko, ez asko. E, ari dira ari gira, gira mobi mila milioietako aurre kontu batzuk, e, man, bueno, Euskal Herria bildu hasi izan, laurunda berrogeita marre milioi eskatzen, e, bueno, e, gutxi da, baina nagozatzen denarekin konparatuz, e, bueno, ez zegoen gaizki baina orain ja jaitsi dira erdia baino gutxiagora hitz e, egiten ari gara e, bueno ba egongo dela ego, egongo zela seguruenik diru sarrera bermatzeko errentaren igoera e, txiki bat e, ba, e, baita hori gauri planteatu zigutenen igoera berbera eta eta bueno ba azkenean hor gertatzen dena da e, diru sarrera bermatzeko rentaren inguruko benetako eztabaida, hau da lege berriarena, e, lege berria guk eskatzen dugu lege berria den proposamena erretiratzea behar negoziatzeko eta berriokatzeko lege biltzarrera, ze momentu honetan lege horiek ez ditu eh, beharreko babesak aurrera juteko, bueno, ba, geratzen da, kanpoan, ez, dirudi goera txiki batekin, bueno, baia eh, sistema hobetu egiten dela, eh oraindikoa ba, daudenean pertsona asko sistematik kanpo e, geratzen direla eta gainera hor badago gutxien eusko jaurlaritzak e, duen konzesio bat guk ez dugula elkarbanatzen banatzen e, pentsi buruz hitz egiten dutenean e, itzen du hitz egiten dute diru sarrera bermatzeko errenta e, osagarri besala eh diru sarrera bermatzeko errenta ez da osagarri bat diru sarrera bermatzeko errenta hori da diru zarrerak bermatzeko errenta bat, hau da, e, da eredu gauza bat, guk nahi dugulako geure gezartean jendeak bere e, oinarrietako beharrak e, beteta izatea diru zarrera batekin, ez? Eta honen bide, o azkeneko bide puntua izan berko zen, e, bueno, e, oinarriko errenta, Edo, basikoa, hau da, e, baldintza gabekoa, Eta, eta pentsioak dira geure E, sistema publikoaren ardatz e, nagusienetako bat. E, gure kasuan guk aurkeztu ditu kongresuan bi lege Pentsio sistema e, aldatz, sistema aldatzeko eta hor dago ezta da bai da e, ez, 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 osagarrien bidez ez du konponduko pentsio sistemen arazoa. Uhum, beraz, zuek banatuko zanduki ez da, RGI alde batetik eta pensiñoak bestetik orduan. Bai, bai, e, azkenian, e, o sea, bueno, argi dago, or, momentu honetan, badagoela, <coughs> bueno, ba, ondo atorkela, osagarri bezala, pertsona batzuei, e, bueno, pensio txikia jasotzen duten pertsona batzuei, e, hau jasotzea, eta gurren kontra e, ez gaude, baina, ez da sartzen bagara, eta bekuntzak egitera sartzen bagara, e, ezin daiteke da e, eh, bueno, baldintzatu pentsuen e, eh, de, bueno, RGI-a eta eta zindaitekena da eh, planteatu eh, RGI-a e, eh, hainbat arlotan eta ezbagarri pentsuetan osagarri bezala. RGI-aren konzeptua guztiz ezberdinada. Mm da. Uhum. e, Dan e, kontua, marrelen eradaki beharko ditzatek ez da? Beno, ba, momentu honetan, eh, kompetentzia e, kompetentzia hor dago. Ia da, dago, da, bai ba ez da hori ez, bueno, e, gizarte segurantzaren eskuntza eh, bai. Uh -huh. jasotzea, bueno, honen e, e, regimen ekonomikoaren kudeaketa, e, hor ja ez da sakon bat dago, guke planteatu genuen, bueno, e, izan zen bilera errekoreka eta e, mitxel bateten, mitxel bateten a, duela bihazte o azte eta, bueno, han e, gobernu sozialistak esan zuen ez e, gizarte zagurantzaren eskuntza transferituko. E, Gukulertzen dugu asunto komplexua dela eta, bueno, ba, bide luze bat e, ekartzen duela honek. Baina egia da ere momentu baten e, gerniko estatutua bete behar dela eta hau etorri behar dela. Beraz gure proposamena izan zen, bueno, ba, gutxienez beste egutegi bat jartzeko eskuntza konkretu horretarako, guk ulertzen dugulako landu behar dela. Itzaiten ari gara, milaka eta milaka pertsonen diru sarreraren e, sistemaren e, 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 ez tabaida, e, eztabaida, transferentzia, beraz, e, bueno, horrek denbora behar du eta horretarako, Ba, bueno, e, berri bat, ez zego, elo gea izki. Mm -hmm. e, aurre bueltatuz, aurre ikuspena, pronostiko egingo dozu, hau da, da? akurri egongo da, zer uste dozu? Mm, hemen, e, eh, Euskadi. Berton, Berton, bai, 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 Bueno, ba, ba nire nahi pronostikorik egiten. Nire nahi zau pronostikorik egiten. Egin dezaket diagnostiko bat, dauden bi aukeren inguruan. E, eh, bata da, akordioa badago, bueno, ba, nik uste dut Euskal Herria Bildu koso erraz jarri diola bidea. Eusko jarlaritzari, e, bueno, ba, merke aldiko prezioa jarri diola eusko jarlaritzari akordio bat lortzeko eta guk austertu ditugunean aurrekontu hauk ikusi dugulako alderdi popularrarekin e, igaz e, ba, ba bestu zituzten aurrekontuen oso antzerakoak zirela eta au, aurkeztu hau da, e, ba, e, bueno, aurrera joten ez badira, E, argi dago Eusko Jaurlaritzaren aldaketa eta akordio borondatea zein den eta elkarrizketa borondatea zein den ikusiko dugulako nola ia e, nola baita ere e, Euskal Herria Bilduk jarrita hainbat erreztasun hainbat erreztasun handiak direnak edo gu jarrita mai gainean proposamen oso konkretuak aurrera eraman daitezkenak nola Eusko Jaurlaritzak erabaki duen bueno ba prorrogatzea E, bueno, aurrakontu hauek e, eh, oposizioarekin sakonean hitz egitea baino eta aldaketa batzuk berain politikan egitea baino. Eta hori ez da inoiz ona politikarentzat eta ez da inoiz ona herriarentzat. Baikusiko dugu eta ordu gitxilean barruan esan beharko da dinosu moduan, gaurko egun ez eh, hakingo bai. segurutik behintzat. Hori hemen, eta Espainiara madrilera begiratu eskero, eh, bertan beha horre kontuen ez hor gainean dago eta pilpilean dago, antzaban ez baruxe, baurtarrilean edo eztabaidak eta bezalako agazileik esalako, <coughs> baina ez da homoten kontu erreza bertan aurre kontuak aurrera tarateak, ez? Ez da kontu erreza, ez? Inberpolitiko asko gera horre kontu horietan daudenak eta beti jakin, jakinen dugu e, indar politiko katalanak e, asko eskatuko zutela edo gutxinez politikoki bere prezioa kobratuko zutela logikoa denez da, horretarako ere horrela, horrela egiten da politika Nik uste dut, danontzat ona izango zela horre kontu horiek aurrera ateratzea e, ikusita zinden testu inguru politikoa, hau da, E, gehiengo bat dago e, zentzura mozioa aurrera eraman zuena kongresuan eta gehiengo hori mantentzea eta zaintzea bueno, ba, garrantzitsua da e, garrantzitsua da e, ikusita bueno, Andalusian zagertatu den eta ikusita e, eskuinoko alderdiak zenolako e, deklarazioak egiten ari diren garrantzitsua da gobernu hori mantentzea eta, eta lantzea E, bueno, ba, e, Espainiara estatuan ezkerretako politikak egiteko. Eta horretarako, ba, nik uste dut Pedro Sánchezek, e, katalanen inguruko keinuak, bueno, ba, egin barko zituela, edo, edo egiteko jarrea hartu barko zuela. Nik badakit berarentzat txatzaia dela, beralderdian zailtasun asko dituela, baina, baina nik uste dut momentu honetan e, egoera dagoen bezala horrelako mugimendu batek pena mereziko zuela. E, beraz itxaron barko dugu eta ikusi barko dugu ea e, keinu politikoak ematen diren honen e, inguruan edo ea katalanak ere aztertuz zein den testu inguru politikoa momentu honetan, bueno, ba erabakitzen dute nobeagoa dela Pedro jarraitzea. E, beste gehiengo bat e, kongresuan izatea baino. <laughs> e, uh -huh. begira, zelako keinuak esan beharko leuki horrek? Bueno, balkarrizketaren bidea hartzen duten keinu batzuk, ez? E, bueno, presoen bueno, argi dago presoen inguruko keinoak e, beharrezkoak direla, direla ere, bueno, guretzate beti ehargi e, egon da, preso hoiek ez direla egon behar, e, dauden lekuan hau da, kartzelan ez direla egon behar, e, politikariak direlako eta politika egiten dutelako. Mm, eh horretas aparte, horretas aparte, eh nik uste dut eh, bueno, ba, eh, Kataluniaren gobernuarekin, bueno, elkarrizketako berria ber, em, bidea jarraitzea eta ikustea zelan kudeatu, bueno, existitzen den eh iskanbila politiko bat ondo legokela eh ez dakit eh Zaki e, zein den e, metodoriko bereena, baina bai, argi dago ez da bedarako hainbat metodoia existitzen direla eta ikusi ditugula herri askotan. Gustatuko litzaiak ere, e, kintorraren, e, bueno, baborondatea handiagoa izango dela, bere aktivismoa alde batera guztea eta eta bere burua jartzea e, alde batetik politika egitera, bueno, baita ere saiatzen Pedro Sánchezen eh Sánchezekin elkarrizketa lortza, baina baita ere berria gobernatzen, ze ikusten ari gara nola e, bueno, azken eh e, bueno, ez dago lega berrik, e, parlamentan e, ikusi dugu PDKateko jendea esaten bueno, ba, e, gauza garrantzitsuak ez direla jateko gauzak, baizik eta eh nazitasunarekin dituzten gauzak, bueno, e, bia dira, ez? Baina baita ere e, bide, bide bat markatu behar diote e, Kataluniari e, bere sozialtasunean. Mm -hmm. Eta aurre kontu ez egiten gabe izan ez? Aurre kontu dako nartu ezean Madrilen Espainia mentzat, hau tezkundiak egin berreko betzatek ez? Bueno, ba, nik uste bai ez. No, ba, azkenian, ez dakitzen bat eian du ezakeen Pedro Sánchezek dekretuekin e, gobernua egiten edo e, eta beti ere lortzen dekertuak ateratzea gehiengo batekin bestearekin, negozatzen ikusten ze saldera begiratzen duen horrek ez egon kortasun e, larria karrikoziok e, espainiar politikari eta segurunik hauteskundeak goberena izango zen, baina nire konfiantza dago aurre kontuen, aurrela eramatean Andalusiako tezkundeetan, e, eh, boksek, amaitza lortu ditu, eh, ze irakurketa egiten dozu horretaz? <coughs> bueno, ba, orain eh, irakurketa asko, asko, asko egiten ari dira, baina nik bi, bi kezka handi ditut. Eh, ez nahi sartuko mm, aztertzera boksen eh, fenomenoa, eh, azkenean, bueno, mutur eskuineko fenomeno argia delako, nire ustez, argi-argia, argia da, eta eta e, izango gaituzte hor aurrean, ba nik uste dut e, aztertzekoa dela, e, bai eskerreko alderdien eta bai esk, eskuineko alderdien jarrera, ez eskerreko alderdi buruz eta nerea albarruan sartzen dut. Nik uste dut Teresa Rodriguezek lan oso on egin duela, baina alderdi bezala gure osotasunean podemos bezala e, tokatzen zaigu bueno, autokritika eta unarketa egitea ikusteko Zergatatu den hor, senolako jarrera e egon den jendearen aldetik geuregan, zergatik euneko bost gertu da etxean mozkatu gabe, segurunik euneko bost hori e, aurrerakoia den botua emango zuten, zergatik ez dugul lortu konektatzea jende horrekin. Eta gero, askoak ezkatzen hauenada, e, eskuinaren e, eskuinaren e, bueno, pa, e, egoera momentu honetan. Hmm, Europan egon da beti tradizio bat, leku gehienetan, nun eh, eskuina, eh, bueno, eskuin eh, konservadore hori, eh, bueno, begarren guda mundiala eta gero, argi izan zuen muturro eskuinarekin ez zuela inoiz akordiorik izango, eta hor beti zegoen mugabat, mugabat. E, eh, obe eskerrarekin edo sozialdemokratekin akordak egitea, muturro eskuinarekin baino. Dirudi Espainian, bueno, ba, baita eta hor dago diktaturaren efektua oraindik, ez dagoela e, hori eta eskuineko alderdiak alderdi popularra eta zioan osak ez dutela araso bat ere ez boksekin ituntzeko eta horrek arrisku asko ekartzen ditu baina horrek ere erakusten dugu zein den beneta alderdi hauen hauen beneta korpegia eta erakusten dugu nola e, konservadore edo tradizionalak diren alderdi batek PP bezala e, bere e, oraindik bere bizkarrezurrean bueno, ba, alderdi frankista bat edo, edo oinarri horiek dituen alderdi bat dela eta eta aposik dago horrelako sarrera batekin, ez? Mm -hmm. Boxen alda horrelako sarrera batekin. Autoskunde asko dago aurretik eta datorren urte autoskunde urtea be izango da. E, boxen fenomeno, fenomenoa beste autoskunde eta leku batzu eta zabaldoleke uste duzu? Arrisku bat badago. <coughs> nik uste dute estela Andaluzian bezalako hain handia izango gutxienez e, bueno, Euskadin argi dago ez dut, zebidea da, hemen ez ditugula hauteskunde autonomikoak aurten beraz, ez dugu jakingo, segur bueno, ez dut uste foru hauteskundetan eta udala hauteskundetan ez eraterako dutenik Euskadin baina beno, <coughs> ba teladira jain kesta batzuk, Madrilen e, maiza ona ematen diotenak e, o provincia batzuetan Nik uste dut orain berdela, eta ikusi berdela, eta jintak ikusi berdela zenolako posizionan menduak hartuko dituen boxek, eta horrekin, bueno, ba, ikasketa bat ere egongo dela. Baina arriskua badago, eta arrisku horretarako, bueno, ba, alderdi demokratikoek argi izan behar dute, horrelako alderdiekin e, ezin dela ezer izan. Mm -hmm. Ba, honen bestez beste kontu bat adaptatako mai gainera den porea bai dakulako, giza eskubideen nazio arteko eguna balasan dugu gaur eta bueno, giza eskubideetan e, aurretapen da lorpen ugari egonda. E, Aspaldion aipatzen da baita be, gisa eskubideetan atzerakagoa zela be. Este que sei momentu ta ikusten dosun zeuke goera Holander. Bero, nik uste dut, e, como gure alderdian beti argi izan dugu e, oinarrizko fundamentu bat direla eskubideen errespetua, eta e, oraindik ere oraindik ere giza eskubideen errespetuaren e, e, bueno, arloan mundu osoan lan egiteko beharra dago. Egia da, nik uste dut Euskadin izan dugun e, iraganarekin, bueno, ba hobekuntza asko egin direla giza eskubideen errespetuaren inguruan. Baina oraindik ere, bueno, ba nik uste dut e, adibide errazena da E, bueno, emakumeek oraindik e, bortizkeria jasaten dute egunero e, arazoak ba, dituzte beraien eguneroko bizitza lasaitasunarekin egiteko gizon batek bezala egiteko e, solota berberak e, jasotzeko e, eta bueno, ba, hor feminismak egiten ari den lana e, oso, oso garrantzitsua da ez bakarrik e, emakumeentzat baizik ez da gizarte oso zat, baita ere hor giza biden eh, respetu honetan, baina, bueno, oraindik ere ikusten dugu baita ere, nola eh, krisia eta gero, bueno, ba, hor zegoen percepzio bat, bueno, ba, gizarte, gizarte politikoen ingur, inguruetan, ez, ba, be, sistema, sistemaren inguruetan, galdu egiten ari da, eta ez da, ari berreskuratzen, eta ikusten dugu nola, mm, bueno, oraindik ere, eba, hago, sistematik kanpo garatzen den jende asko, eta bere eskubideak, ba, ez diren jende asko, beraz, bueno, ba, orain lan handia garatzen da. Egiteko. Bueno. Eta beste kontu bat amaitzeko baita be, e, baten gobaten EH EHU-ren kampusean, ba, zera eraso bat uh -huh. Eronzan, gaur betan egingo da hori salatzeko, eta, bueno, zuek lege be, ba, gaitz ezpena adostean nahi dozu, ez? Bai, bai, guk eh, aurkeztu genuen eh, bidali guztiei gaitz ezpena bat, uste dugulako berrezko dela, E, argi eh, ideologiak ideologia eh, bueno, eh, mod, motivo politiko ngatik eh, egin dako eh, bueno, hipoi, bueno, hipoitu motivo politiko, te, politiko engatik, eta horretara horrekin tolerantzia izan behar da zero, zero. O sea, ezin daiteke eh, horrelako dinamiketan egon, ezin daiteke inor hipoitu bere ideiengatik, ezin daiteke inor mehatxatu bere ideiengatik, eta beharrezkoa da horrelako edozein zein gauza gertatzen denean, beti ere, e, bueno, konzentrazioa, gaitzezpena, e, beharrezkoak diren ekimenak maia gaina jartzea. Ba, Lander Martenez, denpole pola joan jaku, eta zerrik asko onatxe etortea gaitik, gaiak asko esan dugu moduan, astea intensoa esango dozu SOEP, eta ikusiko dugu bat, semateko intensidadea daukan, urrengo gertu eta jakingo dugu segurutik, eta onde bili? Ba, ezkerrik asko zuei.